Lurrikarek astindu dute Granada beste behin. 4,8 indarreko seismoak 3 zauritu arin utzi ditu baita kalte materialak ere. Ostiraletik Andaluziako probintzian hainbat lurrikara izan dira, baina gaurkoa izan da bortitzena. 50 minutu eskasean 6 erreplika eduki dituzte. Arratsaldeon, zer moduz Hueskako sutean albiste gazigozoak itzalanek bailakara positibo izan dute gauean, baina aurretik 48 ordu kritiko dituzte. Haizeufadak nabarmen indartu dira eta temperaturek 35 graduak gaindituko dituzte. Hortaz, etxetik kanpo jarraitzen duten 1000 pertsonen itzulera atzeratu dute. Itziar Benede. Bai, gaur bertan euren etxetara itzultzeko espero zen, baina azkenean atzera eginda, izan ere eguraldiaren egoera ez da batere ona, izan ere 35 gradutara iritsiko gara, bero handia inen du, ez eta gutxi eta gainera haize bufada gogorrak zierzoak joko du eta horrek zaildu okertu egin dezake sutearen egoera eta horregatik datozen orduak erabakigarriak izanen dira. Zeutan 2168 aurretan eraberen datuak erregistratu dituzten. Horien gainean galdetuta, Eusko Jaurlaritzak berretsi du lehentasuna berriz ere familiarekin elkartzea dela, baina ez dio banaketari atea itxi. Txema Ezkerrak ohartarazi du Euskadiko harrera sistemak bere ahalmenetik gora ari direla lanean eta Zeutan dagoen profilak arreta berezia behar duela. Txeron bat oso txikiak eta neskak baituen. Gure ahalmen gainetik ari gara lanean, 3 lurralde historikoan, batez be Bizkaian ari gara lanean eta gure bete beharrak betetzen eta besteek posagian esan beste. Honen atzean badago batez be adintzikikoen interes gorena. Esportazioek 7,4 egin dute gora Euskal Autonomia Erkidegoan iazko ekainarekin alderatuta. Datu positiboa, baina ñabardurekin. Bai, lurraldeka edo sektoreka begiratuz gero alde handiak baitaude. Nabarmentzekoa da Bizkaiko datua ia 130 egin dute gora salmentek ekainean, bereziki petrolio finduaren esportazioek bultzatuta. Araba eta Gipuzkoako datua bestelakoa da, Araban 30 jaitsi dira esportazioak ekainean, eta Gipuzkoan berriz indartsuago 5% egin dute atzera. Argindarraren faktura 100 euroraino iritsi daiteke abuztuan, alaxe ohartarazi du Fakua kontsumitzaileen elkarteak. Prezio 17,3ko igoera aurreikusita. Itzulera operazio betean gora egingo du baita erregaiak ere diesela, 2 eurotik gora kokatu da gasoindegi askotan. Iruñeko Nabarreria kalean emakume baten heriotzara egin zuen kamioi istripua gidariaren giza akats batengatik izan zen. Udaltzaingoak bukatutzat eman du ikerketa eta bertan ondorioztatu dute gizona eskuko balazta jarri gabe etxizela kamioitik. Haserrea Sopela eta inguruko herrietan radar honengatik 50 kilometro ordukoa da, iaz jarri zuten eta isunak 5 hilabete beranduago iritsi dira etxeetara, gehienak 50 eta 60 kilometro orduko abiaduran igarotzeagatik dira, eta kasu batzuetan 20 isun inguru jaso dituzte etxeetan. Zinemaldiko Perla Katalak kan jaialdiko sari nagusiak proiektatuko ditu tartean Urrezko Palma eraman duena, Errumaniako Cristian Mungiuren Fjord. La Bola Negra, Javier Ambrosi eta Javier Calvoren azken filma ere ikusgai izango da. Teknologia, adimen artifizial eta konektatuta egotearen garaian badira oraindik internetik gabeko lekuak. Halaxe gertatzen zaie Gasteizko alde zaharreko 30 portaletan. Urteak dira zuntzik ez dutela eta hortaz badira datafonirik eduki ezin duten denda eta tabernak. Bizelagunek haserre erdiarotik ateratzea eskatzen dute. Kuriosua da kale berean, atari baten, 12garrenean badutela eta 16garrenean ez. Eta kezkatzen gaituen eta sarratzen gaituen asko da, ez jakitea nun zein egoretan gauden.
Kiroletan futboleko euskal taldeak liga jardunaldira begira daude, Ana Ramos. Bai, Realak, Osasunak eta Atletikek debut egin behar dute. Indik, Deportibo Alavesek berriz, bigarren jardunaldia jokatuko du etzi bertan, Raioren kontra Leganesen, eta Gasteizko klubak helarazi du oraindik ez duela sarreren inguruko informaziorik jaso. Alavesek oso ondo ekin dio ligari, Getafe 3 eta huts gaindituta. Mikel Rodriguezek 40 minutu jokatu zituen eta 3. gola sartu zuen. Realetik Alavesera eginda Getariarra pozarren dago, normala, Alavesekin lehen mailan egin duen debutarekin. Ostra, hasieran, pixkat, bankioan neonian, pixka nervioso neon, egia esan, porque nekin atengo nintzen ez. Debuta golakin da aztia izugarria niretzat. Gasteizen jarraituko dugu, atzo Surne Bilbaoko jokalariak mediko azterketak egiten hasi baitziren, eta gaur Kosner Baskoniakoak aritu dira lan horietan martxan dira jada Paulo Galbiatiren jokalariak, banan-banan medikoen eskutan jarrita azterketak egin eta denboraldi aurreari tajuz heltzea da helburua. Baskonia kopako txapeldunak irailaren 19 izango du lehen erronka potoloa, Superkopa. Mila langile baino gehiago lanean ari dira Hueskako suteak kontrolatzeko. Las Peñas de Rigloseko sutearen bilakaerako bera egin du gauean eta hainbat fronte egonkortzea lortu dute, baina ekialdeko hegalak oraindik kezka eragiten du. 10 egunean suak 17.500 hektarea baino gehiago erreditu. Hurrengo egunak klabeak izango dira itzaltze lanetarako eta ordu